Bueno, 9 urte goaz talde bezala, 5 hasi ginenetikan, ja 10 urte itea. Eta bueno, hasi ginen bertsioa egitetikan, gure musika estilua aldatzen junda, guk entzute genunan arabera. Eta bueno, azkenian bukatu dugu, eska bat zanetikan, gure estilo propioa izatea sortzea, ez? Eta hortan gabiltza, gaur egun. Eskatik ja ni uste bastante gutxio da gala, eta igual popetik eta rocketik igual gehiago da gala, ez? Eta dance edo, eska dance edo horrelako zerbait ditzeo. Bai, dantzako eta entzuteko ere bai, ez? Falta motatzeko igual bai jendia baita izatezula. Festako musika, baita ere igual entzuteko, lasa entzuteko musika. Pixka berezia hola, eta guretzako ere arrarua da, eta hori, kanta berri xamarra joko ditugu, aurreko diskuan, oain arte New Age diskuan ez dauden kantak gehien bat, eta hori ja pixka etorkizunai beira, ez? Nola planteuko ditugun gauzak ikusteko, eta hemen prau nahi genuen pixka eta asunto hori, eta hola xe. Guztua, komodo lako lekua dalako eta polita da, eta gero pixkat arraro berria dalako. Oso esperientzi polita dala irutze zait eta danantzeko bai iztaldiantzat, bai estudioantzat edo antolatzeuen antzat eta publikoa etortzean aldetikan ere, alde hortatik polita da, porque gauzat desberdinak aldituzu ikusi, bain arte ikusi ezin izan dian akalian edo beste edo zein lekutan.